Uste dut hasi gaitezkela, ezta? Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri crossover jaialdiko 6. ediziora, 2. eguna dugu aur. 6 egunez telesailen kulturaz disfrutatzeko aukera izango dugu, telesailen kultura analizatzeko, arakatzeko, ezagutzeko, divertitzeko ere aukera izango dugu, eta publiko orokorrari zuzendutako programa zabal bat prestatu dugun arren gaur fokua gazteengan jarriko dugu. Zer kontsumitzen dute gazteek, zer nolako ekoizpenak egiten dira gazteei zuzenduta, gazteek konektatzen aldute ekoizpen horiekin. Galdera hori erantzuna topatzeko gonbidatu handiak ekarri ditugu, Naia Sillero aktorea eta Maria Redondo aktoreak ekarri ditugu, goazen eta irabazi arte telesailean ikusi ditugu, eta Gaizka Izagirrek gidatuko du gaurko solasaldia, beraz, txalo bero bat eskatuko dizuet beraientzako eta zuentzako ere bai, eskerrik asko hona etortzeagatik. Bueno, entzute zait, bai? Arratsalde on denoi, eskerrik asko beste behin, jaialdi, bueno, hainbeste maiteten jaialdi honetara gonbidatzeagatik, niretzako beti da berezia. Heleno urkizurekin hitz egiten, pitzatzen nintzen, ez dakit zenbat urten ikuste hasieratik. Eta niretzako plazerra da, eta plazerra are handiagoa da, Naia eta Mariarekin nagolako hemen. Ze aurkezpenean oso ondo esan duen moduan, iruditzen zait gazteentzat edo gazteentzako gaietaz eta jaritzen ganean, beti hemen, badakit ispirituz hemen dena gazteak sentitzen gehala, dena gazteak hemen atope, badakit, baina benetan ikusten garrantzitsua dela gauza hogei buruz hitz egiteko, benetan gazteak ekartzea eta hotsa beraiei ematea, eta jakitea ze gustu dauzkaten, zer kontsumitzen duten telesailen munduan, eta batez ere, beraiek aktoreak izanik, barrutik nola bizi duten hau guztia, ez? Ze, sentsazioa daukat, askotan besteok hitz egiten dugula beraien ordez, eta zuei eman behar dizugula ahotsa. Bueno, aurkezpenan esan dute, baina gurekin dazkagu Naia Sillero eta Maria Redondo, bereziki goazen eta irabazi arte telesailengatik ezagunak egin ziaten arren, hor atzean badaukazu lan gehiago, antzerkian, podcastean, irabazi arteko podcastean, liburu bat idatzi duzu, antzerkian ere izera urte batzuk ja hor lanean, eta, kuriosoa egin zean, Netflixeko Pinotxoren pelikulan bikoiztu zenula koro zati bat, ez da? Koroaren zati bat kuriosoa iruditzean. Baina, aurkezpenak eginda, iruditzait beste gauza garrantzitsu bat zehaztu behar degula, dela gaztea hitza. A ber, esan dizuet, ispirituz dena gazteak, baina nik uste zehaztu beharko genukela gutxi gora bera, mai inguru hasi aurretik, gaztea ze adintartetan markatuko dugun gutxi gora bera. Orduan, nik proposatuko dizuet adintarte bat, ados baldin bat zaudete, hobeto. 14-25 gutxi gora bera, gero esan eta 25-etik aurrea ere, baina, 14-25 utziko dugu momentuz. Hasi aurretik pixkat zuen gustuak eta aipatzen, gustatuko litzaidak pixkat zuen esperientziak bi telesail, nik uste mugarri izan dian bi telesail horietan bazuen lana aipatzen. Maria, zure kasuan, bereziki, goazen telesaila arrakastatxoagatik egintzea ezagun. Bai goazenen eta bai parte hartu duzun gainerako lanetan, izan antzerkian edo danadalakoan, sentitzen duzu gazten gai eta kezkekin konektatzen dezula? Hori alde batetik eta gero bestetik ze suposatu du zuretzat goazen fenomenoa? Bai, nik uste dut justo goazeneko eta irabazi arteko ere, bai, oinarrietako bat dela, ez? Osea, telesaia horretarako sortua izan dela. Nolabait gazteri guztin konektatzen saiatzeko. Eta guri gertatu izan zaigu, hau dela oso polita, hori etortzen dianen fotokoletara, antzerkitara, behaiek esaten digutela zuzenean, ez? Jolin, eskerrik asko ze realitate hau nerea da, eta atzutan gorra da, ze goazeneko realitate guztik asko oso gordinki azaleratzea. Eta etorri izan zaizkigu, askotan, gazte asko etorri izan zaizkigu esaten hori. Eskerrik asko, ze baina arte oso gutxitan ikusi dut hau, nire benetako realitatea horrela, eta eskerrik asko horrelako zerbait azaleratzeagatik. Oain, guri erantzuna zain ez duten da, niri ez esan gidoilariari, ez,
Baina bai, nik uste dut puntu batera arte, ze gaina, hainbeste pertsona izan da, protagonista, iruditzen zait oso errexea dela pertsonai batekin ez bada beste batekin identifikatuta sentitzea. Baina uste duzu pertsonaiak diala egoazenen gakoa igual, alegia gaztekin konektatze horrek igual pertsonaien dala gidoian baino, edo pixkat guztien kombinaketa bada. Hombre, egia da, lehenengo esan nahi nuke, justo irabazi harteta guazen, gazteentzat diela, ez zait iruditzen publiko berdinantzat bideratuta daudenik. Baina, karo, gu geu ere gazteago, esan nahi dut, izan geha. Eta nolabait igual, gidoian ikusten dugun hori azaleratzeko erreztasuna handiagoa daukagu, gidoiak idazten dituzten horiek baino, orain, gertuago, hartzen gaitulako realitate guzti horiek olako pixka bat gertuago. Baina bai, esango nuke guk geukene ematen diogula kutsu hori. Zure kasuan nahia, irabazi arte telesaila, egia da, zehaztasun bat egin dula Mariak, eta egia da importantea dela, ez da target berdina. Nik uste gazteago kontsumitzen dutela agian irabazi arte, bai, hoi da. Baino, ez dakite... Nik uste guazen agian umentzako karakteristika batzuk ditula eta irabazi arte helduentzako dela. Helduagoentzako. Zure kasuan, telesail bat, emakumezko futbol daukazu irudietan, emakumezko futbol talde bat, protagonista. Imaginatzat importantea dela, hori lehenik eta behin, emakumezko futbol talde bat izatea protagonista. Eta gero bestetik zure pertsonaia lantzeko, ez dakit zer suposatzu zuretzat baita ere pixkat Marianen hildotik telesailak, eta gero pertsonaia lantzerako orduan, ez dakit erreferentziak izan dituzun, edo gauzak ikusi dituzun, edo lola landu duzun pertsonaia. Gauza da ni antzerkitik natorrela, eta orduan nire formakuntza guztia bideratu dela pixkat antzerkitik. Orduan nire iritsi nintzanean telesai batea, gaina iritsi nintzen pixkat kastina inu, baina pentsatu gabe, medio ez da bat ere berdina. Eta nahiko estatu zitzaidan medio horretara ohitutzea aktoresa bezala, ez? Azkenean, gorputza nola lantzen dezun, eta hitza nola lantzen den telebistan oso ezberdina da antzerkitik etorri baldin bazea. Baina, guk oso ensaio gutxi izan genitun, eta horrek baita ere egiten du, ez? Pertsonaia lantzeko, azkenan dituzun erramientak zureak izan behar dira, eta nahi lagundu zian nire zuzendariak eta gidoilariek esan zigutela nire pertsonaia, noraren pertsonaia daola pixka bat oinarrituta Sex Education Maeve pertsonaian. Orduan, hortik junda nik pertsonaia hori ikusita neukan, hortik abiartu nintzen, baina batez ere kamaratzetikan aktorekin egin genuen erlaziotik, hori izan zen oinarrizkoena gero lantzeko, zazkenan ez gereukan denborarik. Gidoia aipatu dezue biok, galdetu nahi nizuen, zuek gazte izan da, eta igual agian hau egin zenutenean are gazteago, gidoiak eta jasotzen dituzuenean sentitu izan dezu ez, nidaki dela gidoiak ez dituzten erabeek idazten, pertsona helduak egongo dira gidoilari moduan edo, gidoia irakurtzerakoan sentitu dezue agian pertsonaia batekin edo elkarrizketa batekin pentsatzea edo esatea, hau ez da bat ere sinesgarria, hau ez luken erabe batek esango, hau nik ez nuke esango, eta gero bestetik hori sentitu baldin badezue, izan dezue askatasuna gero nolabait hori zuzentzeko edo zuen terrenora eramateko, hau bi hori egiten zuet, bizka galdera. Bai, hainbeste ez, egia da igual justo, ni sartu nintzenen guazenen baita pare bat urte aurretik ja indazeon. Orduan egia da, nik ulertzen dut gidoi bat indazunen telesail bateako marko bat ezartzen dela, eta marko horren ingurun sortzen dezula seria, eta ja pare bat urtez estrenatu dezunen ikusten dezula pixka bat nondik nora jundaikezun, gidoian aldetik, pertsonen feedbacka zein dan, eta hortik jundaikezula eraikitzen modu asko zerrezago baten urrengo urteetakoa. Orduan iritze zait, urtez urte jutzen diela pixka bat kontu handiagoz gidoia idazten. Baina egia da, guk adibidez, azken urte hontan izan dugu zuzendari aldaketa. Eta Itziar Gomez jarri da zuzendari bezala. Eta hau, ez dut esaten, ezergatik, igual bai, baina nik asko notatu dut emakume bat sartu denen telesaia zuzentzera. Asko notatu dut, obera. Gauza desberdinengatik, baina notatu dut nolabaiteko beste errespetu edo beste kontua handiagoz sartzen diala gai batzun ingurun hitz egitera. Eta gure kasun, ez dakit zuenen, baina gure kasun egia da, bai, ez daukagu askatasuna gidoi aldatzeko, noski, baina bai badaukagula hitz egiteko askatasun hori. Hitz egiteko, eta igual ez da gidoi aldatzen, baina bai beste intentzionalidade bat emateko upua egiteko askatasuna daukagula,
eta hori. Zer uste kasualidadea nik ere, emakumea jartzearena horatzean. Justo gure kasuan ere gizonezko bat da zuzendaria, eta hasiera baten sartu nintzanean iruditu zitzaidan pixka bat kontradiktorio ez, da emakumezko telesai bat, gidoilariak dira emakumezkoak baitare, eta batean zen komode, boterezko figura guztiak gizonezkoak zidan, eta izan zen pixkat. Baina, bueno, gidoi aldetikan, nei gertatzen zaidan askotan da gatazkak errealistak iruditzen zaizkiala, baina esateko modua ez da realista. Esateko modua. Hoi da, erabiltzen dien hitzak. Baina, bueno, gehienetan denboraldetikan ezin duzu gehiegi proposatu, ze azkenean da iritsi lanea eta bat egunean egien 24 sekuentzia grabatu behar dira eta hori lokura bada. Baina egia da dagoela aktore zuzendariaren papera eta gure kasuan ere emakumeak diala biak eta hoiekin egiten dagula pixka bat lanketa, ez? Ekartzeko gure gana organikoago egiteko. Orduan bai, askatasun bat dago, baina gehienetan batzutan dira hitzak, ez gatazkak. Jolin errota ez duena, ez? Guk ere dauzkeun aktore zuzendarik, hori, Ainhoa Ayerbe, Oiana Maritorena eta Idoia izan dira aurten. Eta asko notatzen da, baita. Eta behiek bai dauketela erreztasuna ja zuzendariari zuzenean esateko, ez guazen aldatzea, eta hor bai daudela oso prestu agertzea udantzear gurekin batea elkarlan hori egiteko. Eske azkenean da pixkat intermedio, ez? Gure arten eta zuzendariaren artean. Bueno, guazen ja orain bai zuen kontsumoetara, hor daukaztu grafikat, hor jarri dizuet pixkat zuek patxaz irakurtzeko ere. Behategiko grafika batzu dira, hau da lehenengoa, pixkat streaming plataformetara pidetutako populazioaren bilakaera Euskal Herrian, 2021 arte da, baina gutxora bera azkundea ikusten dezute nabarmena dela. Eta gero ja pixkat urtez urte edo adintarteka zentratuz, hor ikusten dezute, ikuste zuek biok, lehenengo bizutabaetan kokatzen zatela, ez, gutxi hora bera, hortik ibiliko zate. Honekin atera nahi izan edo ondorioa da, lehenik eta behin, populazio talden gehiengoa ordainpeko plataformetara arpidetuta gaudera, hori lehenik eta behin, 14-19-24 arteko gazteak oraindik eta gehiago. Orduan, datu hauek ikusita, lehenengo galdera da, zenbat plataformetara arpidetuta zaudeten, berdin zaitzuek ordaindu ala, ez? Nahi bat zutek aiaz hitz egin dezakegu, zein lapurtzen dizkio zuen kontuak, baina zenbat eta zeintzuk, zergatik igual esatea gehiagi da, baina pixkat plataformaen eromen honen inguruan galdetu nahi nizuen. Bueno, ni arpidetuta nago guztitara, HBO eta Apple TV izan ezik. Beste guztiak bai, ez ditut nik ordaintzen. Berdintzo. Familia guztietan dago, eta orduan osabak bat ordaintzen bali maun nik hortik ikusten, gero guk beste bat hola. Baina guztitara, bai, ez dakiz zergatik, azkenean bat hartzen duzu beste bat, eta ematen du batekin ez dela nahikoa orduan guztiak, eta gero ez dago demorarik, baina. Eta zure favoritoa? Edo gehien erabiltzen dezuna? Gehien erabiltzen dutena filmin. Filmin. Bai. Maria? Bai, nire berdintxu. Eta nik edo ze bat ere pagatzen. Ez dain hori, baten bat guraso, gero bikotek ez dakin nor, gero igual anaiak dauke porai kontu bat galduta ez dakin nun eta nik erabiltzen dut. Eta bai, bai, Netflixek sartu duen horrekin, ja, pixkat, kagoela, letxe, baina bai, nik ere denetara. Denetik. Eta, de hecho, gutxiagotan erabilitzen dut, segustu lagun batek zeuken kontue, baina Flixole, baita. Bai. Basikamente, pelikula, niretzat, espainol kinki batzuk, eta hori oso ondo dago baita, Flixole. Eta bai, gehien gustatzen zaitena, bai, esango nuke, igual inkluso Amazon, azken aldin asko erabiltzen nahi naiz. Edukiaren arabera aukeratzen dute bata edo beste, edo adibidez, plataforma batzuk nabaria da, ez dut esango zaitu, baina asko zobeto funtzionatzen dutela, teknikoki bestek baino. Horren arabera aukeratzen zute, o gehiago da edukia aukeratzen dutena? Ez nik egio da, ze telesail ikusi nahi deten, igual lekun baten ikusi detelako, norbaitek esan dialako ikustekut, eta ia nun dagoen suskripzioakin nahikoa da horretan. Ja, nik bai da. Eta, bizkatzu gazteen ordezkari izate gaur, hori orokorrean ingo ditut galdera, gaina telebista tradizionala, kontsumitzen dezue gazteek, tradizionala diot, nire garaian, ikusten genunean bezala, Dragoi Bola, egunero 8 puntual Dragoi Bola ikusten, eta ez bazenun ikusten, urrengo atala ja galdu egiten zenun, ez? Osea, pixkat kontsumitzeko modu hori zuek egiten zute, badakizute zer dan, hori, telebista tradizionala kontsumitzen dezute? Nik koinez. Nik ez da. Baina galdera dijoa, bai fisikoki telebistan,
edo gero nahieran ikuste dituzuelako gauzak. Hoi da. Alegia, telebista piztu eta ber zer dagon hori ez dute egiten. Ez. Ez. Nik egia da bain justo azken aldi honetan ezakizeatik nire pixukidek hartu dute, ez igual lehen ere zuten, baina nire pixukidek egiten dute telebista piztu eta uzu jarrita. Behaiek beste zerbait egiten egin bitarten, Hola, bazkaltzen, bai, osea, hola, ematik sentsazioa, bazakit, dan bakarrik ez bakartasunan sentsazio hori alde batea utzi izateko zergatik, eta orduan hor batzutan bai, igual nao, beti da la casa vecina, por cierto, ezakit, hori ez da sekula Gazten gero bukatzen. aipatuko dugu, baina gazteen artean la casa vecina, eta aquí no hay quien viva aztertzeko moduko fenomenoa dira, Bai, Sekulako baina beti arrakasta. daude, osea, pasada bada. Bai, eta nik uste ez diala zentzu askotan oso ondo zartu gainera, baina bueno. Eta hori, eta bain gaina nik hiru hilo atxo txiki dazkat, eta horiekin bai, ja eguerdin eskatzen dute, badakite eguerdin bazkaltzen da hola Pokemon, eta eskau ditegu, diala errepikatuk baita duela zakizen bat urtetakok, baina nik neuk ez dut kontsumitzen nia. Eske nik ez Konkiz daukat bakarrik. ohiturari. Konkiz bai. Konkiz bai, baina beste dena ez. Nik gertatzen zait askotan, badakidan ez gero nahieran, edo beste Ja. plataforma batzutan daudela, adibidez, telebistan ikusten duten gauza bakarra da Masterchef. Eta normalean ikusten dut, Ikusten dutenez realitiak ikuste dituzue, zuzenean. Realitiak bai. bai, Masterchef eta konkiz aipatu, osea, realitia bai. Bai. Hori ezin dezute urrengo egunera itxoin. itxoin Ez, dezaket, gero Twitterren sartzen zea eta dana da, jarrita, ja, bakizu zein jundan, bakizu zein irabazi do. ja, bai. Enuen gai hau ateatzea espero, baina bueno, nire dute. Ez, eta hori, eta kigunez nik uste gero badaudela eskuragarri plataforma ezberdinetan, nahi gertatzen zait askotan, ez dela telebista ikusten, ez daukat ohiturarik esertzeko, agian nire etxean beti egondalako okupatuta edola, baina ez daukat ohiturarik edo bestela ordenagailuan ikusten dut zuzenean, nire Ba, logelan. sentitzen zuen belaunaldi baten joera badela, ez? Bai, Eltzatela bai, zuen biak, bai, zuen osoki. inguruko gazte guztiek horrelako Inork- txukunak bai, bai. dela, ez? Eta bestetik, plataforma digitalez harago, ze badirudi horri bakarrik existitzen diela, telesailak edo ikusentzunezkoan orokorrean kontsumitzeko beste metodo batzuk erabiltzen dituzue, izan webseriak, izan Instagramerako sortzen dian ikusentzunezkoak, izan bideo podcastak, adibidez Jokonaren podcasta edo ez dakit irabazi arterekin egiten zuen podcasta. Beste ikusentzunezko batzuk kontsumitzen dituzue plataforma digitaletatik haratago? Nik hor kontsumitzen dut gehiena, YouTubeen dagoen guztia. YouTubeen? Bai, YouTubean ere eguneroko telebista, hor bai podcastak, ze ikuste ditut, iten ditugun guk podcastak edo gazteak iten ditunak edola, eta bestela bideo web asko, osea, serie web asko daude YouTubeen baitera eta hor ikusten dut, baina Bai. YouTube. Bai, nik ere berdintxu. Bai. Osea, ja nik uste dela, dela gertatzen telebistan obsoletizazioa bezala ez, ja, nivel masio baten. Ja. Eta non ikusten dituzue, non diot, ordenagailuan, mugikorrean, telebistan, nun ikusten dituzu, adibidez, telesail bat, Sex Education, berdin zait, edo gero aipatuko dugu, The Last of Us, dena dalakoa. Benetan gustatzen zaizuen telesail bat, nun ikusten duzue? Nik ordenagailuan. Bai. Bai, Ordenagailuan. Portatilean. Osea, berdin zaizue pantalla txikia, hundia, osea, gauza da ikusten, berdin zaizue, ez? Osea, Ez bai, bueno, mobilen noiz baita, igual busen zoa zela. mobilean ikusten duzu telesailak. Mobilean ezin dut. Bai, ze Ez que, igual. adibidez hori, nik uste nire, ez dakit, hemen dauden entzat, osea, mobilean ikustea telesail bat, Hombre, nire mobian pantalla handia da, baita, Bai, ez bai, daukete, baino bai, ez dakit, igual busen zaudela, azkezu kaskok eta igual ja musika entzutez ja zare onaino, Ja, esatezu, zerbait ikusi beharko, Nik uste drama hori batzen duzun pixkat krisi hori de telefonoan ikusi, nire gertatzen zait pelikulekin. Daudela bai. pelikula batzuk zinean ikusi behar ditu bala. Ostra, zinean, Osea, edukia- juntzea, Ja, Jo, baina ja. pelikula batzuk daude zinean ikusi behar diala. Baina telesaiekin ez dakit, nik uste agian motzago dienez edo eskuragarri dituzunez, esatezu Netflix, eta ikustezu ordenagailuan, eta... Ja, bueno. Susmoa nuen horren erantzuna ere. Bueno, orain guazen bai pixkat, eduki batzuk aipatzera, izenburu batzuk, zuen kutxunak, gorroto dituzuenak, pertsonaiak pixkat denetik hitz egingo dugu. Proposatu nien, oso pelma naiz ni, eta mahaiburu hau prestatzeko, hor WhatsApp talde bat sortu nuen, eta orduan, pixkat, edukia prestatzeko eta proposatu nien ariketa bat egitea sare sozialetan, ze baiek gauzkate jarraitzaile desente. Eta orduan, jakiteko edo ukitzeko nolabaiteko, ez dakit, lagin bat, bintzate euskal gazteen, bueno, ez dakit, igual jarraitzaile guztiak euskalduna dian, zuen kasuan, baina gazteen artean, hau da, 14-25 bitartekoen artean, galdetzeko sarean, zein izan da ikusi duten azken telesaila, eta horien artean gehien gustatu zaiena, hori lehenik eta behin, eta bigarrena, orokorrean, 14-25 urte bitarteko gazteen artean, zeintzu dian behaien telesail kutxunak, favoritoak, osea, historiak onenak, dena dalakoa. Orduan, proposatu nien, bai nahiari eta bai mareari ariketa hori egiteko. Nik egin nuen nire saretan, baina nire saren jarraitzailea,
adinez gorago da, baina, bueno, gazteek erantzun zuten desente. Eta deigarria egiten zait, hau egin nuen ariketa hau sentsazioa daukat, eta nik uste badala mai inguru honen funtsa, gazteentzat bereziki sortzen dian telesail asko, alegia espreski gazteentzat, ez dutela hain ongi funtzionatzen gazteen artean. Baina aldiz, pixkat helduagoak direnak, bai. Adibidez, kasu honetan, ez? Nere erantzunen artean, gehien errepikatu zianak. Azken telesailen artean, gehien gustatu zitzaiena, La Casa de Papel, The Last of Us, Ted Lasso eta Normal People, eta orokorrean, telesail favoritoa, historiakoa, Sherlock, True Detective, Aquí no hay quien viva, eta Euphoria. Orduan, niri gustatzen zaizkit telesail hauek guztiak, baina nabaria da, ez, hori ez. Besteak bai, eta La Casa de Papel ere ez gustatzen. Ez, Ez, baina beste debate batera. Ez. Unpopular opinion, hori da unpopular opinion, hori dana zure gainen. Itzegin zueko. Hola, pixkat gehiegi ezagutu gabere, ez dian erabentzat espreski sortu dian telesailak orokorrean. Orduan, zuen kasuan, Instagramen edo zuen inguruan galdetu dezue, zer antzun jaso dituzue, ze telesaila aipatu dizkizue, ez dakit dauzkazuen hemen apuntauta eta esatea. Txuleta karriet. Bota. Bai, biok eta. Hori, galdetik egin da, berriro diote, 14-25 urte bitarteko gazteei bi galdera horiek egin dizkiegu. Nahi asko harritu ninduen, jendeak esan zitulako telesai pila bat. Osea, ezberdinak bakoitzak 3 telesai, eta zeuden, eta nik petxatzen nuen, hainbeste telesai daude benetan, osea, asko nik ez ditu alako ikusi, baina bueno. Ikusitako gogokoenetatik, nire izan ziaten Sex Education, Euphoria, eta gero Heartstopper, eta Stranger Things. Eta gogokoenakola, Fleabag, La Casa de Papel, Stranger Things, Sex Education eta Euphoria. Fleabag, niri asko gustatzen. Bai, gero aipatuko dugu Fleabag, nik ere aipatuko. Bai, nireek izan die errepikatunak, asko sitcomak, Ez ditugu zen, baino, nahi justo pare bat lagunek esan diate, niretzat honena The Office, The Office eta Brooklyn Nine-Nine. Eta gero, agertu zaizkit nahi, zuk esan ez dituzunak, hori Merli, The Boys, eta dela high level, Watcher dela guain dela, ez hainbestatea zana, El Vigilante, eta Gambito de Dama, baita. Aige da, bira, Queen's Gambit bere garaien eukizun, pixkat indarra galdu, baina neraben artean oso ondo funtzionatzen zuen telesail horrek. Bueno, ikusten duzuen moduan, nik usten nuen hemen tesi bat garatu behar nuela, baina, bueno, behintzat, bada adierazgarria, horrez daudela, ez elite, ez, bueno, ustez, nerabei espreski sortzen dien eduki guzti horiek, ez? Azuei galdetzea, izenburuetan sartu horretik, zeren arabera ikusten duzu zuek telesail bat? Intuizioa, gomendio bat? Nik gehienetan gomendioa. Gomendioak. Bai. Bueno, ondorio horiek ikusita, telesail horiek. Askotan, bai elite aipatu dugu, 30 Reasons Why izan daiteke beste bat, Euphoria da honena, zalantzari gabe horietan, baina beti, sentsazioa daukazuen erabei zuzentzen zaien telesailak, zuentzat egiten dian telesaileko nerabeak edo gazteak orokorrean, beti jorratu behar dituzela antzeko gaiak, hau da, nerabetasunan dauden maitasun kontuak, sexua, drogak, azterketak. Alegia, berez, ustez, nerabentzat eginako telesailak osagarri horiek dituzela, baina berez, zuek gauza helduagoak ikusi nahi dituzuela, edo errealistagoak, edo deitu, edo zer. Hori, sentsazio hori daukazue? Nei gertatzen zait askotan, tratamendua ez dedala ikusten bat ere realista. Bai, osea, agian, pixkat nazkatua gaude, baitik maitasun kontuak edo institutoak, baina realistak ez dian kontuak azkenean tratatzen dituzte, ez pertsonaien kontekstua eta ez baitare gatazkaren tratamendua. Adibidez elite, aipatu bezula, niretzako elite da oso urrun gelditzen zaidan telesai bat, bai pertsonaiak nola sortuak dauden, baitare nola lan egiten duten aktoreak jazuzenean, eta gero gatazkak, osea, ez zaizi guguri gauza horiek gertatzen, eta aldiz daude beste telesai batzuk, adibidez, ez dakit, L'Asistenta aipatzeko, L'Asistentari gertatzen zaion, pertsonaiak gertatzen zaion da pixkat, bera aurdun gelditzen dela, eta oso gaztia dela. Baina tratamendu oso realista da, agian urrutiago gelditzen zait aurdun gelditzen, edo ez dakit, baina, bueno, pentsatezo baiet. Baina oso ondo dago tratatuta, eta arduneri gertuago egite zait. Zure kasuan? Bai, nahi elitekin ere, nik ikusi nola lehenengo denboraldia eta ezin izan den gehiago ikusi. Hori gertatzen zaidan, iritzen zaidan oso urruti zeola gure realitatearekiko, eta iritzen zaidan gehiago zeola pixkat morbo puntu bat emateari lotuta, benetan gurekin konektatzen nahi horretara baino. Eta berehala eman nion ez etzan nire burun.
Eta egia da, hombre, nahi gurekin gu identifikatuta sentitzeko, bai, beste realismo mota bat behar da, zegia da, hombre, gai horiek gertatzen zaizkigu, mundu danai gertatzen zaizkielako. Baina nahi iruditzen zait, egon dela, lehen komentatu duen bezala, gizarten ere egon da aldaketa bat. Eta normalizatzen nahi dira, beste gauza batzuk, ja, normalizatzeko era iritsi dalako, ez dianak hainbeste lantzen, edo inkluso, ematen dola, aidiala lantzen azken aldian, modu fortzatu baten, eta horrek naturaltasun guztiak kendu iten dio. Eta horrelako serietan asko gertatzen zaiten zerbait da. Adibidez, Euforia ezakit ikusi ez duten, Euforia telesaila. Bai, nik ikusten lehenengo denboraldia. Euforia telesaila niri asko gustatzen zait, baina nik ulertu dezaket guraso, ni orain dela gutxi zen naiz aita, eta guraso moduan, ni beldurgarria iruditzen zait, pentsatzea hori benetan existitzen denik, hori ikusten den errealidade hori, oza, niri telesaila ikaragarri hona iruditzen zait, baina pixkatzuek aipatzen zuten arira, nik uste errealismo horretatik urrun dagoela, baina gero bestaletik funtzionatzen du, orduan, bueno, nik uste tekla egokia aurkitza zaila dela, ez? Eta zuk esan duzu, eta beste gakoetako bat dela pixkat gizartean nola aldatu dan, ez? Bueno, hau hemen daudenen artean askok ezagutuko dituzu horko telesaioiek, eta bueno, aukeratu ez 80ko hamarkada, nire hamarkada kutxuna dalako. Ai ama. Baina pixkat, konparaketa egite aldera, 80ko hamarkadan egiten zian nerabentzako telesailak, eta gaur egun egiten dian nerabentzako telesailak, bueno, hori irudiekin, biztan da aldaketa, hauek ze zuriak eta ze, bueno, ezagutza dituzu, eta gaur egungoak, bueno, ikusten dituzu, ez? Zenbat arropa hemen, ez? Arropa pila bat eliterekin konparatuta. Bai, bueno, eske aztertu genezake denetik, eta aukeratu dut Elite eta Euforia, baina sartu nitzake beste batzuk, Ja. Agian Sex Education, ez? Sex Education badu, igual nik uste didaktiko edo, bueno, bada oso interesgarria zentzu askotan, nola gantzen den sexuaren gaia, ez? Baina nire galdera da, eta pixkat Mariak aipatu denaren arira, zergatik aldaketa hain basati hau, ikusentzunezkoei dagokionez, nerabentzako edo gazteentzako ikusentzunezkoei dagokionez, zergatik aldaketa hau? Ze aldatu da telesailetan, kontsumitzeko modu aldatu da, gizarte aldatu da, ze uste duzu aldatu dela benetan? Ze berez, bueno, jarri nezaken 50ko hamarkada, baina iruditzen zait 80ko hamarkada eta gaur egunen artean ez dagoela hainbesteko urte diferentzia olako aldaketa nabaritzeko, ez? Ez dakite ze sentsazio daukazuen zuek. Nik pixkat ikusten dela lotuta, lehen komentatu duten normalizatzeko sentitzen deun behar horrekin, badagoela, baina iruditzen zait, askotan telesaietan hori daudela sartuta pixka bat, osea, ez dakit, adibidez telesail baten bikote homosexual bat delin badago, guztia da zentratuta homosexualak dian horretan. Orduan, iruditzen zaite ondala aldaketa generazional bat, horrek behartu gaitu, evidentemente, ikuskatzea gure gizarte desberdina dela, baina eraman gaitu nolabait, ezakit, iruditzen zaite behartuta gaudela bezala hori modu horretan ikuskatzera, eta hori da arazoa, niretzat. Osea, zerbait normalizatzean asunto guztia juten da, horlako pixu ematen diozunen zerbaiti. Eta nik uste hori aidala gertatzen, ez? Iritsi da igual puntu bat, nun nahi deun baita gure arten ikustarazi, igual, parrandazale gehala, bai, danak izan gehan bezala urtez eta urtez eta urtez, baina de repente, gazte guztik, diakriston parrandazaleak, drogazaleak denbora guztin. Hortik zijoan, pixkat. Orduan horreatik, nahi dugu normalizatu hori, baina modu oso bortitz baten. Eta nik uste hori dela pixkat guri eragiten digula, zea hori ez, kontrako egoera hori. Ja, legia, ez izatea hori guztia, bai Muña, bai gatazka. Guztia dela gauza berdinan ingurukoa. Eta hor ikuste ja, beste gauza batzuk, beste adibide batzuk, ez, drama familiarrak ikusten dira, beste gauza batzuk, hain ematen dugu guztia dela, gazten errealitate osoa dela hori, parranda irtetzea, drogatzea, sexu harremana mantentzea aldegun jende guztiarekin, eta jazta. Eta horrek. Ja. Nei iruditzen zait pixka bat baitaret gertatzen dela asko telesaietan Mariak esan duen bezala. Da hola, ematen du daula checklist moduko bat de, bueno, sartu egu bikote homosexual bat, sartu egu potolo dagoen pertsonai bat, sartu egu tal, baina arazoa gehienetan da pertsonai hoien gatazka nagusia dela hori, justo. Homosexual izatea edo, potolo izatea edo. Ta, nik ikusten dut gure telesaietan, ez da bakarrik kanporako nire irabazi arteren kasuan lehenengo denboraldian baita ere zegoen pertsonai bat, nun lehenengo kapituloetan bere gatazka zen potolo izatea. Eta, klaro, horrela nerezako ez dezu normalizatzen. Ez gorputz bat, ez erlazio bat, ez sexualitate bat. Horrekin lotuta, eski interesgarria ipatzen zutena pixkat erreferenteen kontu hori, ez? Nola sort daitezken telesailei esker edo telesaien erruz,
eta batez ere bertako pertsonaiei esker erreferenteak gazteen artean, ez? Askotan, telebistan ikusten duguna, guretzat, zoritxarrez edo zorionez, erreferente izan daiteke zerbait, ez? Eta horrekin lotuta, pixkat erreferenteak sortzearena eta hori gero jarriko dugu. Sentitzen duzu alde batetik, pixkat etxetik hasiko naiz, zuen irabazi arte eta goazeneko pertsonaiak gazteen artean erreferente izan daitezkeela edo topatu dezaketela zerbait hor konexioren bat zuen pertsonaia konkretuekin ari naiz, Eske nik uste horretarako sortuak daudela, guztiz. Izan daiteke agian Euskal Herrian ez dagoelako hainbesteko fikzioa, eta orduan sortzen diren fikzio gauza txikiak sortuak daudela erreferente izateko, eta bai, umeak ez ditzeko pixka bat, baina bai, nik uste guztiz direla referente noraren kasuan, noraren pertsonaia daola kontestu feminista batean sortuta, eta borrokatu behar dituen gaiak dira erreferente bilakatzeko modukoak, orduan guztiz. Eta zuen kasuan, zuengatik hasiz, ikusi dituzuen telesaien artean, bauzkazue pertsonaia erreferenteak, zuretzako erreferentea dianak, pertsonaiak, edo aktoreak izan daitezke, baina, bueno, kasu honetan pertsonaiak. Hombre, nahi justu azken alden ikusi deten bat, duela gutxi ikusi detela, Asguizit, dela, ezekin nola erderaz, nuestra mirada edo uste dela itzulpena. Eta nahi protagonistan pertsonai asko gustatzen zaitze da, emakume oso altruista bat, eta bere serien dauken zea da, ia gelditu, bueno, ezakitzuek ikusi zuen, baina da, dia 3 gazte, bizidianak etxe berdinean, espektro autistan dauden 3 gazte, eta protagonista da beraiekin bizidan laguntzaile bat. Eta berak dauken trama handina da beste lan bat eskaini diote kanpoan, eta da beraiekin gelditu direlako sortu olako maitasun kutsu bat edo lanean jutea. Eta nahi iruditzen zaite daukala sentimendu altruista handi bat, emakume horrek eta nahi asko gustatu zait pertsonaia hori. Baina, karo, ez da gaztea. Oso gomendiona. Ez da gazte-gaztea. Bat egin edo gomendioa. Gaina uste, okerez aldi manaiz, aktoreak beraiek ere badukatela espektro autoristaren za guzti hori. Ez dakit nahi zure kasuan igual ez daukazu, Osa, batzutan galdera hauek egite ditugu, baina igual oso fortzatu da bilatzea referente bat, igual ez dauzkazu fikzioan erreferenteak. Ola erreferente nagusi bat, olakoa nahi izan edo ez daukatola oso argi, baina asko gustatzen zaidan filminen dagoen telesai bat, deitzen da In My Skin, eta dijoa, Dublinen edo Irlandan zentratua dagoen telesai bat da, eta neska gazte batek bizi duen kontestu familiar oso gogorra, zeaita alkoholikoa da, ama dago, esamarrun nero, baina bai, trastorno psikologiko bat dauka, eta orduan, eraman iten dute etxetik, eta berak hori nola eramaten duen institutuarekin batea, eta hori iruditu zitzaidan oso tratamendu realista daukala telesaiak, eta gaina aktoreak oso nola niten duela, orduan, bai, referente modun bai, iruditu zait. Eta jorratzen dien gai ugariren artean, bada nik usteet, nire iritziz, azken urtean aurrera pauso txiki bat egin dute, edo handia edo txikia, LGTBIQ+ pertsonaiak normalizatzen. Normalizatzen diot, biok aipatu ez eta oso interesgarri iruditzen zait, dala, pertsonai bat homosexuala baldin bada, transexuala edo nadalakoa, ez izatea gatazka nagusia hori. Baizik eta adibidez, nahi euforia askotan aipatuko dut, baina euforian badago pertsonai bat, Hunter Schafer aktore transexualak Jules Vaughn gorpuzten du, hori irudietan justu ez dago, bera transexuala da, baina telesailan ez da aipatzen. Osa, ez da gatazka nagusia, da pertsonai transexual bat besterik gabe, listo, ez? Eta nik uste hori dela normalizatzeko modu bat eta gaztenen gana iristeko modu bat. Sentitzen dezuek gai honetan aurrera pausurik egin dela benetan, zuek kontsumitzen dituzuen telesaien artean? Bitu, niri gertatzen zait, askotan kolektiboko irudi bera errepresentatzen dela. Edo beti dela, edo lesbiana, edo geia den pertsonei bat, edo agian akaso bisexuala, baina kolektiboan dauden gatazka pila bat eta erreferente asko, ez direla beti egiten dituztela haien paperak aktore normatiboak. Eta ez dienak kolektiboaren parte. Hau oso ondo agertzen da, Pakita Salasen dago kapitulo bat, non... Eskerrak Pakita Salas. Pakita Salas ja berandu mintozen. Nun Lidia San Josek iten duen Edwinen papera, eta da, kapitulo bat hola ditzen da Edwin, da 3. denboraldikoa. Eta gertatzen da hori, azkenan gatazka hori islatzen dela pixka bat, bera hartu dutela pertsonai horiteko, eta pertsonaia da gizon transexuala bat. Dardun kolektiboaren erakunde bat etortzen da esaten, berak ezin duela egin azkenean, bera ez da hori bizitzen. Eta hori garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea ze bestela azkenean gaude aktore normatibo guztiak gauza guztiak egiten. Eta orduan ez dago tokirik.
erreferenten atala pixkat itxiz, eta nik uste eta ipatu beharreko zerbait dela, eta nik uste urteko momentuz behintzat fenomenotakoa The Last of Us telesaila da, eta bai nire erantzunen artean, bai pixkat sarean ikusi etenen arabera, gazten artean oso arrakastatxua izan da telesaila. Uste, zuk ikusi ezula, zuk ez, bainik ez. Zergatik uste duzu, izan dela hain arrakastatxua gazten artean? Bideojoko batetik datorrelako, lantzen den gaiaren gatik, dauzkan detaile txikien gatik. Konkretuki bira, irudi hauek aukeratu ditut, ez dakit hemen The Last of Us ikusi ezuen. Nere ustez telesail oso handia da, ekoizpen aldetik eta ikusgarritasun aldetik, baina nik uste handia egin dutela batez ere, detaile txiki hauek, adibidez, LGTBI+ pertsonaiak daude normalizatuak eta sartuta traman, eta gero adibidez, nerabe baten pertsonai barruan ikustea, kopa menstruala nola jartzen duen, edo tanpoien kaxa bat nola sartzen duen, osea, detaile oso txikia dira, baina milioika jarraitzaile dituen telesail batean olakoak sartzea era oso normal batean, nik uste hori ere iritsi dela. Bueno, horregatik aukeratu ditut irudi hauek, Baina, bueno, galdera orokorrean. Zergatik uste duzu funtzionatu dela telesail hau? Telesail honek gazteen artean. Bai, nik uste, a ber, bideojoko batetik etorri izanak, niretzat pixua badauka. Baina, hombre, eta gero aparte, esazakit lehen ibili gea baita izketan, realitate pixka bat modu naturalen nahi dugula ikustaraztea ez dakizer, baina niri igual da ni freki ba naizelako, baina niri realitate distopikok ikuste gustatzen zait pila bat. Osea, me encanta. Eta igual kasi gehiago, esango nuke. Eta The Last of Us iruditzen zait, bai, eski azken urteotan indan honenetariko bat. Bueno, kapitulo hori da zoragarria, bigizonena, nik negarri non ezak izan bat aldiz. Eta egia da nahi, asko, antentzioa ditu zitela baita koparenak, ze iruditzen zaidan baita oso gaur egungoa. Eta gustatu zitzaidan, ze ez zitzaion ematen protagonismo handirik. Osatzen zuen, hartzen zuen eta esatezun, baina hau zer da, hau nola jartzen da, jazta. Punto. Etzeon, ni esplikazio bat, tipo zure ama naiz esango dizut nola jartzen den, hau izateko superinklusiboa, eta izateko superezakizer. Eta asko gustatu zitzaidan hori. Bai. Gero horren, bitxikeria moduan, kopa menstrualen salmenta ustetik gozala munduan 104.000. Feizea? Bai, telesaio eman zutenean. Horregatik, egia da, dela keinu txiki bat, jendea gauza horietan, eta importantea da ez, gazten artean olako zea txikiak ematea. Zuetako bakoitzak gaztei zuzendutako telesail bat sortu beharko balo, hau da, jatzeate aktoreak, oain sortzaile moduan, jarri sortzaile betaurrekoak. Ez dizut galdetu, ez dakit gustatuko litzaizueken sortzaile izatea ere, zuzendari edo gauzak sortzea. Baina gidoia idatzi behar dezute, zer izango zenukete kontuan eta zer da zuentzat garrantzitsua? Galdera dela ordubeteko erantzuna emateko, baina hola orokorrean, zuentzako esaten zuen, niretzako ezinbestekoa da olako pertsonaiak azaltzea, zerbait distopikoa izatea, edo dana dalakoa. Zer da zuentzat garrantzitsua? Ni abiatuta pixkat gustatzen zaizkidan telesaietik, esango nuke jorratzen diren gaiak niretzako diela garrantzitsuena. Kontestua baino, eta eta egian planoak baino, ez ni azkenen antzerkitik natorrenez, bai idaztea da gehien gustatzen zaidana. Pixka bat nola jorratzen den hitza, eta nola den hitzaren tratamendua telesailean. Ze asko gustatzen zait adibidez Isabel Koixetek egin zuen Foodie Love telesai bat HBO-rako, eta iruditzen zait telesai horretan nola dagoen sartuta hitza, eta pixka bat monologo... Hitza esaten duzu behin arteko elkarrizketa, oza, elkarrizketa... Gidoia. Bai, gidoia. Bale. Bai. Iruditzen zait oso ezberdina dela, eta nik uste horretan jarriko nula atentzioa, baina ez dakit gertuko gaiak, supongo. Zaipatu ez du, bazpare igual jenden Foodie Love, HBO, ez? Bai, oso rekomendatu. Bai, nik ere, jolin, nik ez dakit, honei idazteare gustatzen zait, baina nahi igual, ez dakit, aktore, ez dakit, nahi iruditzen zait askotan hitz gehiegi daudela. Justo kontrakoa. Zure kasuan gehiago irudia aldarrikatzen duzu. Bai, irudia edo benetan pertsonaien lanketa erreal bat. Eta landu nahi duzun errealitate horren lanketa erreal bat. Ez dakit, iruditzen zait askotan, gidoi bat ikuskatu nahi dezunen, batzutan daude hainbeste hitz nun ematen duen guztia daula eman da gidoiarekin, eta aktorek... Baiet esaten du, nahiagor, empatiar. Guztiz. Zer egoten diala, ze asko, elkarrizketa asko?
Bai, edo gehiagitz egiten dela, iruditzen zait askotan. Iruditzen zait aktore baten lana dela baita ikustaraztean nahi duzun guzti hori gorpuztasun batekin edo inkluso moitzeko modu batekin. Iruditzen zait begirada batek aldula esan askoz gehiago. Orduan iruditzen zait inbehar dela batzutan diskursoa pixka gutxitu. Bueno, igual bien artean inbintzak zuen den bat, eta horrekatuko ezue irudia eta hitza. Eta zerbaiten gabezia antzematen duzue, zuek kontsumiten dituzuen edukietan, ez dakite, ez diralako, baren, epatu duzu, ez? Pertsonaietan adibidez, zerbait ez delako jorratzen, edo pertsonaien mota batzuk ez diala inoiz azaltzen, gabeziarik somatzen duzue gaur egun iten dien telesaietan? Jode, ni nintzen pentsatzen, duela egun pare bat, eta nahi falta zait, pertsonaiak eta jendea, fikzion, jutea psikologora normaltasunez. Bai, egia da. Iruditzen zait, psikologo bat agertzen den bakoitzen, da hola pertsonaia horren bizitza traumatiko absoluto bat, horre, dana azkagu, ez? Gure trauma bakoitzak eta, baina iruditzen zait, beti egon behar dela... Bai, ikusi ez zuen boltxaleno, bai. Traumak eta mobidak Instagramen, oso poltsa polita dazkate. Eta hori, iruditzen zait, nolabait, daola beti omar dela atzeko kutsu hori ez, jendea psikologora juten da. Jazta, jendea psikologora juten da, errealitate bada. Eta nahi hori falta zait. Falta zait gaina adin guztietako pertsonaiekin, gazteekin batez ere, baina danekin falta zait. Osasun mentalan gaia adibidez nik uste badela ni ere ados nago. Aipatu duzuin MySkin, adibidez hor jorratzen da erabatean oso gordina, baina jorratzen da, ez? Eta bai, nik uste, bai, pentsatzen jarrita, psikologoak beti azaltzen dira, ez dakit soprano edo en terapia edo, beti daia daudenean hor... Hoi da, al limite. Edo beraz beste egiteko puntun, edo beste norbait hilteko puntun dauden emakarrik. Bai. Ez. Eta aipatu dugu sexua, maitasuna, drogak, ikusentzunezko horietan ikusten dian gaiak eta pertsonaiak orokorrean, zuek gertukoak sentitzen dituzue? Edo realitateek oso urrun, orokorrean? Horlako telesaietan? Bai, aipatu ditugun telesaien artean. Pertsonaiak gai naiz bakarrik, ez historia, The Last of Us, bueno, dela gutxi etzen hain urrunekoa, baina pertsonaietaz ari naiz. Ez dakit gertukoak sentitzen dituzun, errealista, leheno aipatu dut zerbait errealista egitearena, edo sinesgarria ez dakit zeitzera bili. Sentitzen dituzue? Nik asko bai, baina beste batzuk ez, oza, da polos opuestos batzutan pixkat, la asistenta zendean, Paquita Salas naiz eta tratamendua... Barkatu, de asistenta Netflixen dago, ez? Da jendeak... Bai, hori da. Eta, hoi, esan barruna, Paquita Salas naiz eta tratamendua ez da oso realista? Venga, guazen Paquita Salas. Ez dugu leipatu. Zergatik gustatzen zaizu Paquita Salas? Joe, Paquita Salas niretzako da, benetan, eta gu aktoreak izan eta pixkat munduan egon da, iruditzen zait, gure mundua oso ondo eta oso barnetik... Aktoren mundua, esaten duzu? Aktoren mundua, baina audiovisualen mundua. Dana. Sare sozialen kudeatzailea barne, ez? Bai, dana. Hori da, managerretik, community managerrea, dana, eta baita ere ikasleen mundua, ze Ana Castillok egiten duen pertsonaia ikasle bada, ez? Baina iruditzen zait oso ondo islatzen duela, eta gaina dagoela sortuta, errealitate berdinetik, ze Los Javisek sortu zuten hau, beren kuesta zegoenean lanik gabe, eta lanite zuten Madrileko taberna baten Balga Mediosen, eta esan zuten, bai, ingo dugu zeo zer la llamadatik abiatu, zingo dugu hau, gero, nola ditzen da aktorea? Bryce Eferekin. Ze asistian bazkari baten, ez dakit nola tardun, sortu zuten behaien behar batetik ez islatzeko gertazitzaiena. Torun irutzizat oso gertukoa dela guretzako. Bueno, Javiak aipatuta, beste gomendio bat, igual ikusi ez dute, baina Veneno telesaila ere gomendatzen dizuet. Ez dakit zerbait aipatu batzen, no? Bai, nik pixat, justo nola egon hori The Last of Usen zeakin eta, hombre, egia da, gidoia ez dela oain justo oso hain irrealista, baina golin, iruditzen zait pertsonaien arteko gerturaketak eta pertsonei arteko erlazioak bai diala oso azaleratzen diela modu oso naturalean, justo honetan. Osea, evidentemente dauketen ingurua ez da oaingo begiradatik ikusita irrealista, baina beraien arteko erlazioa bai dela oso erreala eta hori bai ikusi dezakegula horrelako serietan baita. Bai, nik uste azkenan berriro pertsonai aipatzen ditugu batez ere ez, nik uste badiela. Bueno, ja pixkat azken ondorio gisa eta ja lerroburu bat eskatuko izuet bukaeran, baina zoritxarrez, mai inguruan, zuen telesailak salbu, apenas aipatu ditugun, euskerazko telesailak, zoritxarrez.
Bueno, hauen nizuen egin behar, baina ez dakit zuek euskal telesailen artean badukazuen favoritorik, gehien gustatzen zaizuen euskarazko telesailen bat. Zuenaz aparte. Ze badakit hori dana zuen favoritoa. Seguro. Seguro baietz. A ver. Hombre, a ber, nahi altxasutai esaldia asko gustatzen zitzaizkiten. Eta ondarra hauak ere bai. Eta auket bat pendiente ikusteko, dala webseria, dala Ixa, Mikele agertzen dena, bai. oraindik ez dut ikusi, baino bai, eta, hombre, nik ikusi non baita, alardea ikusi non, ez daiden hainbeste gustau, esan beharra auket, hau igual baita dan popular opinion. Ez nahi ez da. Ez da inain popular, Baina bai, nik horiek aipatuko nituzke. Bueno, ez dakit zerbait esan nahi zenun, baina bestela galdera zen, ez dakit zer iruditzen zuen utxune hau, dagoen utxune hau, bai, zuen telesaila daude, oso target espezifiko batea bideratuta, baina, bueno, hor dago pantailak euskaraz ekimena, eta hor dago pixkat, oaintza aipatuko pixkat azpitituloen eta bikoizketaren kontua, baina euskarazko fikzioan dagoen utxune hau, ez dakit, igual zu gazteak zerbait egin behar zute, edo sortu, badakit zaila gala, baina... Aurrekontuan nun dago. Ez dakit zuen ezin egonen artean badagoen hori, edo ez da kezkatzen zaituen zerbait. A ber, fikzioa behar da euskeraz. Bai. Osa, gauza dian bezala. Fikzioa behar da ona, baina askoz gehiago behar da. Eta jendea prest dago egiteko. Baina behar da moitzea beste batzuk. Favorez. Favorez. Zegu gaude, ni nago laniteko desiatzen da beste dana bezala, baina ni nago euskeraz laniten jarraitzeko desiatzen. Urtez eta urtez espero dut, eta gustatuko litzaiake honetaz bizitzea hemen, Euskal Herrian. Enuke nahi beste leku batera joan behar izatea aktore izaten jarraitzeko. Hau pertsonala. Igual jarri nahi oso seria barkau. Ez. Baina hori, bai, nik uste dela behar daukaguna. Fikzioa euskeraz behar da. Oain, bueno, bikoizketa euskaraz oain egiten ari da, ez? Baita berriro, egontzan. Bueno, 17 urteko ume bat etorri behar du Simpson bikoizteko, bestek bikoizten zuten, zerbait bikoizteko, ez dakit ikusi zuten. 17 urteko Ander Parker dago, uste berrian edo atea zala elkarrizketa. Beak bikoiztu du The Simpson pelikula osorik euskerara, beak. Pertsone guztiak? Denak beak egin ditu. Ikusi zazue, ze ikaragarria da. Bikoizketa ikasten gaude, oza, ikusi zazue, hemendik norbait. Ikusi zazue, mesedez. Ikusi, Bueno, hori onda. Pertsonaia guztiak, baina gainera, kalidadez egin du, eta uste, aurreko astean edo igo zuela sarera, Euskal Enkodi izen dago uste, ikusgai. Eta barkatu, ja, desbideratu naiz. Ez, gero beste... Bueno, berez topatu daitezke gauzak euskeraz, ezagian jatorriz Euskal Herrian egin dienak, baina hor daude, adibidez, pantailak euskeraz, edo zer non ikusi webgunetan, Netflixen, HBO-en, Amazonen topatu daitezken pelikulak edo telesailak bikoiztuak euskerara edo azpititulatua euskeraz. Hemen egia nahi dut, Zuek ikusten dituzue gauzaek bikoiztuak euskeraz edo azpititulatuak euskeraz? Ez. Dauden, imaginatu daukazula Last of Us, ikusteko aukera, euskeraz eta gazteleraz, edo jatorrizko hizkuntzan edo delakoa. Osa, zuen lehenengo autua da euskera aukeratzea? Esken nire lehenengoa Gazteen da... ordezkari moduan da galdera hau, Ez, osa, baina nik uste guztiok ikusten degula sortu den hizkuntzan. Bai. De Last of Us ikusiko nuke ingelesez. Hombre, da alemana ba ez, baino inglesa eta nen... ala alemana azpititulokin. Buf, nik ez zindet. Ba, Nikola Merli ikusi nun, eta ja, katalantzak. Ez, baina, ez zait inoiz okurritu, gainera gurti gertatu zitzaigun, irabazi arte... Hori nahi zuen galdetu justo lehen, baita bentsa igozutenean. Irabazi arte igozuten erosizun Disney Plusek. Eta igozuten, eta daukagu problematika bat, zen ikuste bainirik ez dagoela konponduta. Bai, urtzik uste zerbait aipatu zuela, ez? Etzala, urtzi ere hor egoten da, eskera utzi ere egoten da. Euskerazko edukiekin, eta uste berandu igozute, ozera ipasatzen. Berandu igozuten, eta gainera bakarrik ikusi daitek erderaz. Ezin da ikusi euskeraz azpitituloekin. Eta hori arazo bat zanguretzat, azkenean guk euskeraz sortu dugu, eta... Jolin, arazo bat, nahi ditzen gala peixat, behin euskera sortuko zerbait, eta ez. Claro, eta gaina errexagoa dala ja zuzenan euskeraz igotzea. Eta Disney Plus bezalako plataforma batek erosten duen euskal telesail bat, esan nezu, esanet, jolin, daukezu hor kriston aukera bultzatzeko eta gure hizkuntza. Guztiz. Disney Plus bateko, oza, Disney Plus bezalako plataforma baten. Bai. Bueno, hori beste kontu da. Bai. Horri beste interes batzuk edo arazo batzuk ingo zen etxetik, ez dakizkigunak. Emango duke beste bimai ingurutarako nik uste. Bueno, azkeneko pare bat galdera ja amaitzen juteko. Gero, bueno, gustatuko litzeke norbait animatzen bada zerbait galdetzen, edo zerbait proposatzen, edo guri iseka egin, edo zerbait jaurti nahi baldin bazute, bukaeran lasai asko egin. Ez dakit mai inguru honetatik, lehenengo galdera da, ez dakit ondoriorik atera ez zuten,
edo titular bat emango zenuketen, edo jungo zate etorri zaten bezala, edo esan dezute, jo, ontazen nintzen konturatu, baina honi esker, edo alderantziz. Ez dakit zerbait, altera ez zuten mai inguru honetatik. Ba, bueno, ni pixkat lehen hitz egin duguna hor, justo hasi aurretik eta hemen afiantzatu duguna pixka bat. Usted gaztentzako edo gazteak harrapatzeko modurik onena dela tratamendu errealista bat ematea telesaile. Eta hor dago lagakoa, ez gaietan eta ez beste movida ikusgarritan. Bezik eta tratamendu errealista bat izaten. Bai, nik ere ala uste dut. Eta ja, bueno, bota deun azken mezuan eretzat. Baita, ja, seria jarri zea, baina honekin pozin nijoa. Ja, fikzio euskeraz behar da. Atako dugu korte hori gero, eta etiketatu ditugu etiketatu beharrekoak. Oida. Eta gertuko etorkizuna nola irudikatzen duzue? Bueno, egia da gaurko gaia dela pixkat gazteen historioak, edo gaztei kontsumituta edo sortzen diran edukiak. Ze ibilbidea antzematen dezue, edo etorkizuna, gertuko etorkizun batean, ze motatako telesailak ikusi nahi dituzue, edo parte hartu nahi dezue, ze telesail motatan. Bueno, telesailak aigea, baina pelikulak eipatu nahi dituzue, pelikulak eipatu, baina zuen ibilbide profesionala eta pertsonala. Nola ikusten duzue mendikan 2 urtetara? 2 urte. 2 urte bat, zera asko edo gutxi? Gutxi? Gutxi, ikusten 2 urtetan ez dela denbora ematen. 10 urte. Ba, nik espero bet Mariak esan duena. Fikzioa itea hemen, fikzioa dago, bai, pelikulak itea astea hemen zer lantzen euskeraz, eta egotea baita ere, utxunea formatzen idean aktore guztietarako. Ze azkenean, antzerkian eta pelikuletan ikuste euskerazko lana iten nahi dela, eta oso ona iten nahi da, baina fikzioan falta da. Oain ETB, bueno, pausok ekoiztu beste telesail bat ez tan agertu gaindik, eta da lanketa bat egiten, baina nik uste gehiago behar dela, eta hortan parte hartzeko gu oso prestagun ginetek orduan ba. Hori argi gaitu. Bueno, ez dugu aipatu gozat, eta ja honekin amaituko dute, pixkat lotuta aipatu dezunarekin, zer iruditzen zaizue, bada tendentzia bat azken urteotan, segun eta ze telesail edo pelikuletan, aktore bat, kontuan izan da, gaina zuek badaukazuela hor ibilbide bat, ikasketa batzuk, hortan izatela trebatzen, sare sozialetako jarraitzailearen kopuruaren arabera, pertsona bat kontatatzea, alegia. Zu baldin bauzkazu 40.000 eta beak 80.000, beak lana aurkituko du, baina zuk ez. Nahi horrek, jolin, hemen badagoela hor, esan nahi hori existitzen da. Eta oin, ez dakit, jarri da modan bezala, hombre, modan, bakitala hori dela saltzeko, baina kontratatzea aktorea ez dianak aktore izateko, favorez. Osa, gaudepia, jende urtez eta urtez hau ikasten beste esparru askotan ere gertatzen da. Baina nahi batzutan irutzeia, eski nekagarria da. Zer zaude honeta dedikatzen ez dakitzen bat urte eta gero ikusten duzu, hori, jarraitzaien gatik, nahi esan zitenen, nire baita esan ziatenen ingurukok eta repreak. Ja kurrikulumen, jarri behar dezula, Instagramen zenbat jarraitzaile dazkezun. Osea, aktore kurrikulumen jarri behar dezu zenbat jarraitzaile dazkezun, zena, hau noa doa. Hori zerbait ezinbestekoa bezala. Eske, bai, eta nahi lotxagarri iritsi zait. Nahi jartzen hau oso burduri. Bai. Eske, niretzako gainera jarraitzaile eta aparte horrek azpimarratzen du ere irudiaren garrantzia berriro. Azkenan, danok garela berdinak sare sozialetan, eukiberzu buk bat berdin, dana argia txuria, dana guapa, dena argala da, eta horrek jarraitzaileak hori eragiten du, baita ere, jarraitza irudi berdinekin, eta orduan ez dagoan iztasunik. Orduan, nik gertutik bizi izan dut gure kastinetan ere hori gertatu gala, ez dakit guazenen gertatuan, baina etortza jendea jarraitzaileak dituztelako, eta orduan, jada. Eta nahia gaina sortu dite puntu bat, ja ez dakit ze igo sare sozialetara. Zer daia, oketu sentsazio hori da, dana inkontrolatuta, eta tipo, segun ze igotzen dezun, eske igual laniga galditzen zea. Eta ja, iritzia puntu da, nire amazkit ezak izamatik hilabete argazkiat digo gabez, ez dakit ze igo, oza ez dakit. Ezinbestekoa dira zuentzat aktore moduan sare sozialak? Bihurtzen nahi dira. Baina ez dezute nahi bere zainen ezinbesteko izatea, ez zenukete nahi behintzat. Nik enuke nahiko, nik nahiko nuke benetan gure bukak ikustea jendek ze horretarako egiten ditugu. Osa nahi guztako litzeake, sare sozialetatik ezagutzea baino, ezagutaraztea gu gure lanengatik. Baina, hain bihurtzen nahi den gizarte honetan, badirudi ezinezkoa izango dela. Oso ondo. Bueno, honekin, hau ez dut aipatu, hemen jarri dut, ni oso zerrendazalea naiz, beti zerrendekin ebil. Aipatu ditugun telesail batzuk hor daude, eta beste batzuk gehitu ditudanak, iruditzaizkidalako interesgarriak, gazteek ikusteko edo gurasoek ez dakit, hori beste kontua da. Baina, interesgarriak iruditzaizkit. Gero kexarik edo baldin badakazute, nire gana jo.
Zarrizu gainea bakoitzan hon ikusi, Jolín. Ja, bota Bai, ez du eske hori da, Bota ez du hor denbora. zer ikusi izaketetan nun, hori da beti bigarren galdera. Bueno, besterik gabe hau ikusten zuten bitartean, eta eskerrak eman aurretik, ez dakit, bai, Urtzi. Bota. Kaixo, bai, Maria eta Naia nik asko ikusi zaituztet telebistan, baina aurrentzako fikzioa telesailak egiten, eta Maria ikusi dut helduentzako antzerkia egiten ere, eta espero dut Naia ere Laster antzerkia, helduentzako ere antzerkia egiten ikustea, baina galdetu nahiko nizueke, aipatu duzuen harira, utxune hori, fikzioaren utxune hori, zuek animatuko ote zineteken zuek sortutako istorio bat, zuen istorioak gazte bezala, zuek gidoi bat, nolabait ere ez bada ETB, berdin zait, asmatu beharko da plataforma. Herrialde Katalanetan filmin dago, adibidez, egin dute autodefensa, gomendatzei zuet bihar self-tape telesaila ikustea etortzea ikusi dut, eta dira bi aktore gazte, Joana eta Mireia Bileputx biek sortu duten telesaila, eta iruditzen zait behar dugula zuek bezalako gazte sortzaileen fikzioak ikustea emakumeek sortuak eta emakumeek zuzenduak. Eta ea nolako istorioak irudikatzen duzuen kontatzea zuen barrutik, zuen sentimendu adiraziz fikzioietan, ze ondo dago aurrentzako telesaioiek ikustea, baina ne alaba nera bea portatilakin joango da Laster kuartora, eta Oraindik ez? Oraindik ez, oraindik gurekin ikusten du irabazi arte eta goazen, zorionez, eta ondo, baina hori, Maria helduen antzerkia ikusten ikusi dudan bezala, gustatuko litzaiake telesail eta pelikulak zuek sortuak, eta horregatik galdera ea nolako istorioak animatuko zineteketen kontatzera. Osa, zezaia, Bueno, eskerrik asko esan dezun guztiagatik, lehenengo gauza, ni oso ados nago, gazte sortzaileek behar ditugula. Eta hemendik ere, bueno, nik uste gonbitea ematen diagula gazte sortzaile guztiei, ni oso pres nago, norbaitek zerbait nahi badu, laguntzeko edo egiteko. Eta ez dakit, ni adibidez hain, nik filosofia ikasten dut, HUn, eta bere iritxiko zaila datorren urten TFG-a iteko momentu latz hori, eta nik gidoi bat idatziko dut, argi daukat. Eta pixka bat hortik nahi jutea. Hombre, etorkizun distopiko bat agertuko da, hori argi. Zalantzarik ez. Baino bai, eta zu ere, de hecho, idazten ari zea, ez? Liburu bat eta zuen da gutxi. Bai. Eta bai, nahi gustatuko litzaidake, hombre, nahi filosofiatik jorratuko nuke pixka bat gehiago, TFG-a dalako alde batetik, eta beste batetik nire gustatzen zaitelako pila bat. Baino bai, ni oso pres nago horrelako zerbait egiteko. Nik TFG-an baita ere idatzi nun, baina antzerkirako idatzi nun. Eta gertatzen zait pixka bat, geroz eta gehiago kontsumitzen ditudan edukiak autofikziotik jorratzen dutela, eta nire TFG-a autofikzioan oinarritu zen. Da, autofikzioaren lanketa bat izan zen. Autodefentsa ikusi nun, eta horren aritik autofikzioare badoa. Eta nik uste holako zeo zerringo nuela. Usteet lehenengo pausua baitare hori lortzeko gazteek, edo Euskal Herriko gazteek zerbait sortzeko dela gure artean lan egitea. Eta gero eta gehiago ikusten dut. Jake ezagutzen gean eta lan iten dugun elkarrekin, sortutako gauzak ere gure artean iteko. Nik uste nik hortik jorratuko nukela autofikziotik ikasi dudalako hori, nire liburua ere hortan oinarritu delako, eta orduan pixka bat ez bakarrik agian nire historioak, baizik eta gertuko sortzaile edo lagunek gertatzen zaizkien historioak. Nik uste bidea hortik dagola, baina diru kontu askotan da, edo urrun ikusten dela nik asko fikzioa osatzean, antzerkiagian gertuago ikusten dut, eta orduan errealistago ikusten dut, edo errexago, ez dakit, baina nik uste hortik jorratuko nukela. Bueno, izan daitekela baita gidoi bat idaztea, eta gero ikustea horrek noa eramaten zaitun, ez? Bai, antzerkirako gidoi bat ere aldala azken momentun edo adaptatu gero hori telesail bat izatera. Bai, guztiz. Nik ikusten dut zuen arteko tanden bat hemen, Batek irudia, besteak hitzak, ikusten dut, Ez dakit beste galderarik dagoen. Bai.
Kaixo, Kaixo. eskerrik asko superondo pasaet, Bueno, ni gauza bat oso pozik nago, ze azkenean ez naizuek bezain gaztea. Asko zarragoa naiz. Baina ikusi ditut serien zerrendetan taola, elkarrek noa, hau ere ikusi eta Eta iruitze zaite ere, leheno komentatu ez zutenean, zergaitik engantzatzen duten serie batzuk, zer dute aman komunean engantzatzeko, bazeudela hor izpi batzuk, batez ere Euphoria, 13 Reasons Why, Sex Education eta aiztet ikusten, azkena, Stranger Things. Hor daukatela, adibidez, 3 konektore oso nagusi. Pertsonaiak, estetika, estetika esaten detenean da argazkiaren poterea, edo zuzendaritza artistikoa, jantziak, estetika da liluragarria denetan, eta musika. Eta dira gauza oso unibertsalak, pixka retroak gauza batzutan, baina konektatzen dutela oso ondo gure generazioa, nire generazioa, 40+, eta nera bezaro gaztaroa. Eta hori oso kuriosoa iruditzen zait. Ikusten dut daudela konektore batzuk, unibertsalak, eta gero disruptore batzuk ere. Adibidez, niri Euforian gaizka bezala sentitu nintzen Euforiakin, ez? Zan, ala, ze pasada, ez? Makillajea, ke pasada, hau, nola ematen dan hau, ezakize, probak ingoitut. Baina gero, ostra, sexu harremanak, ze fuertea, drogak, edo nola edaten duten, ez? Eta gauza horiek iteziatela klik nire buruan, baina gero, lanketa bat egiteko edo izketarako, etxean, eskolan, lagun artean, nik beste guraso batzuekin ere komentatu dut, eta nire alaben lagunekin taula. Iruditzen zaizkit oso serie potenteak, ez dakit konziliaziorako, edo batzutan aigia pentsatzen ze ikusten dute gazteek, edo ze ikusten dute ez dakit, ez dira hain gauza desberdinak azkenean. Eta gero, 80ko hamarkadako serie horietan, zegertatzen oso gai zuriak ziala. Azkenean, gauzak tratatzeko era oso zuriak zian, baina gu ere sozialki oso zuri ginean momentu hortan. Ez hain alden duta ikusten, dena den, ezakit. Eta barkatu baita, gero galdera bat, oso interesgarria iruditu zait, nola esan dezun hasieran euskeraren, hizkuntzak berak badaukala hor tratamendu, haunik esango dute, baina purista bat bezala, ez? Oso era, bai, ez da naturaltasunarekin lantzen, eta niretzako hori da, zerbait ni ikusi bezala aldentzen hauela asko, produktuetatik, asko. Nik ez detelako laitz egiten, ikusten detelako nola baiteko garbiketa bat egin nahi dela produktuaren gainean, eta ez dela naturala. Orduan, oso zaila ite zaituri kontsumitzea, eta inkluso Merlinen, katalanezko serie bat zan, eta oso era naturalean hitz egiten zan. Eta barneratzen zian erderakadak, eta barneratzen zian beste gauza batzuk. Gure kasuan ikusten detenak ez dira barneratzen horrela. Eta hori, bueno, Urrengoan mai ingurua gombiatuta zaude, oso gauza interesgarriak esan ditut, ados nago, esan dezunean konektorena eta hori Sex Education, Stranger Things eta Euphoria, egia da igualen naizela jarri pentsatzen hiruren arteko konexio horretan, baina bai, argi dago pertsonaia gain eta historiaz gain estetikak ere eta musikak noski daukala sekulako, eta badia pixkat Euphoria bada oso, ez dakit nola esan, Instagram produktua edo sare sozial produktua, telesaila bera da, ez dakit badirudi, sare sozialetan ere funtzionatzeko oso egokia, ez? Eta ados nago, esan duzu guztiakin, ez daukate ezer gehitzeko. Bai, eta hori, hizkuntzarekin zer ikusi haukenakin, bai, ematen nahi da, aurpegi garbiketa oso bat eman nahi da denbora guztian. Eta, bueno, ja, hau, igual, pixkat zentratuago gehiago edo, baino, nik euskeran baita ikusten dut baita, nahi euskalki falta zaizkit. Falta zaite euskalki desberdinak ikustea. Hemen, nila euskal herritar bezala. Nik euskalki desberdinak entzun nahi ditut. Eta badakit, oain ongo dela, beste edozein pertsonak ulertzearen erraztasunaren asuntoa, bale. Baina nahi falta zaizkit, euskalki desberdinak naturaltasun osoz eta askatasun osoz ikustaraztea.
Baina gauza bat da gaina euskalkian hitz egitea eta beste gauza bat da ez du lertzea, osea, ez dugu esan nahi euskalkian hitz egiteagatik jendeak ez du ulertuko ez azkenean, osea. Ez ustea. Bai, gero gertatzen da adibidez gure kasuan telesailan, nola danak herri berekoak dian, ba, ematen du bata bizkaikoa baldin bada ezin duela S-a, ez eta ez berdin du, gero aditza. Eta nik hori ulertzen dut agian kuadrillan, ez? Hemen kuadrillan edo neraben kuadrillan, ba, arraro gelditzen dela danok donostikoa baldin badia, ba, batek dekot esatea. Baina, badaude aktoreak helduagoak dianak, eta guztiak gaude behartuta batuan hitz egitera. Eta jendeak ez du bere etxean batua hitz egiten, eta nik uste aniztasun horrek favore ingo ziola telesaiari lehenengo. Ze ematen dudana dela, kakaputa hola hitz egin behar duguta. Nork esaten du kalen kakaputa? Nik ez. Bai urtzi. Urtzu bai? Bai, beste ez gomendioa euskalkienekin lotura. Ez dakit ikusi duzuen kanalduderen tantaka websaila. Bueno, bada websail bat iparraldekoa, kanaldudek ekoitzi duen lehenengoa, eta iparraldekoak dira, aktore guztiak, iparraldeko hizkeran egiten dute, natural, gazteentzako da, eta oso ondo ikusten da. Ez die inork kanalduderi ezarri edo sortzaile horiei ezarri egin behar dutela batuaz hegoaldekoek ere ikus dezaten, edo egin behar dutela lapurtera batuaz bakarrik ez dakit Baiona txipiakoek ikus dezaten. Orduan, hor da freskura bat ikusten dena, eta gainera gidoi bat gazte nolabait ere gazte parrandero batzuk egindakoa. Bai, ikusten da anestesia musikataldeko gonbidatzen dituzte, da historio bat kontzertu batera dijoaztela, batek memoria galtzen du. Agian falta zaie teknikoki Stranger Thingsen aurrekontua ez dute, baina guk behar ditugu horrelako, behar dira horrelako fikzioak are eta gehiago, eta ingo balitze beste bat ez dakit, beste euskalki batean naiz eta ez izan sekulako arrakasta, horrelako asko behar dira, azkenean gure hizkuntza arlo dramatikoan eta fikzioan izan dadin naturala, eta ez Ainarak aipatzen zuen bezala, egitea arrotza. Ni lenguan jarri nintzen, abiez, bikoizketarekin gertatzen da batzutan, ez? Amazoneko The Lord of Rings hasi nintzen ikusten euskarara bikoiztuta, eta oso arraro egiten zitzaidan. Eta hori gogoa nuen ikusteko euskeraz, baina bikoizketarekin ere arazo handia dago. Eta ETB-koen mantra bat da, euskarara bikoiztutako fikzioak ez duela arrakastarik, ez duela audientziarik, eta horrek ez baldin badauka arrakastarik, inbertitu dezatela behintzat hemengo sortzaileengan egin dezaten euskalki desberdinetan, eta batuaz ere egin behar baldin bada momentu batzutan noski, baina ahalik eta aniztasun handiagoekin euskararen hizkuntz dramatiko hori zabaldu dadin, ezta? Bai, oso ados. Ez dakit, bai, Aiora, bai, ikuste ez dakit besterik dago, baina segurazki azken galdera izango dago, ez? Bestela, zutu ingo beha. Joa, ez da galdera. Bueno, Bi gauzatxo aipatu nahi ditun sentitzen dut. Ez da denalakoa. Bat da, zukin dezun galderari de zer ikusiko zenukete gustora, nik oso erantzun argi badaukat nerea, ja behar bat da, orduan behar hau kolektibizatu nahi eta berjende gehi hori sortzen diodan. Nik ikusi nahiko nuke, Archipielagoa podcasta, ITBek egindakoa, seriera eraman da, Paul Urquijok zuzenduta. Osa, nik hori ikusi nahi dut, behar dan, diru guztiarekin, bai badakit. Baina oso gauza zehatza da, kriston gogoa daukat hori ikusteko, orduan ere helburua da behar hori kolektibizatzea ahalik eta gehien, beraz. Hemen botata gehatzen da, realitate distopiko totala, orduan mesedez, batu eskakizunera. Eta bigarren gauza da, nei goazen eta irabazi arte pixkat urruti gelditze zaizkit ikuste aldetikan, baino jakin nunen gaztetxon arten ohitura bat zala ostiraletan izaten da, edo izaten zian behintzat. Ostiraletan etxe batean biltzea gaztetxo kuadrillak
ikusteko goazen edo ikusteko irabazi arte, nik ez nekin hori egiten zutenik eta jakinunen horrek kriston ilusioa egin ziten, ze evento bat bihurtzea, seria ikustea eta taldeko zerbait izatea eta komentatzea eta bizitza hori ematea seriari, horrek iruditzen zait kriston balioa daukala eta lotzen dut, nik ere txikitan ikusten nun Son Goku Dragoi Bola, eta gure eventoa bazan urrengo egunean patioan hori komentatzea, ez? Eta pixkat hori, gaur egun igual seriak ere banaka eta norberak bere kabuz eta ikusten ditun gara jontan, olako seriak evento bihurtzea kristona iruditzen zait, eta hoi bai esan nahi nukela, asike. Hoxe, galderak ez dia, baina bueno. Ez, baina oso, gure Last of Us izango litzateke hartziko. Ez dakit Pedro Pascal etoriko litzateke, badaukago eneko sagardoi edo. Oida. Bueno. Edo gu geu, nahi Siller eta Maria. Bai, Pedro Pascal aipatzen du, baina bai, beste biak ere. Oso ondo, besterik, ez? Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zorionez, nik uste pizturuta baina jende gehiago dagoela, eta eskerrik asko bereziki zuei, Naia, Maria, zorte hon, izango ez duten egilbidea arrakastatxu horretan, eta berik uste dituztegun pantalla aurrean, edo atzean, edo nun baiten. Eskerrik asko denoi. Mi esker, eskerrik asko.